Paul Urquijo naiz, Errementariren filmaren zuzendari eta gidoilaria, eta, bueno, hori, pelikulak egititut. Niretzako ipuinak batzuzkan klabe batzuk oso interesgarriak zirenak, edo niri zirra, edo ez dakite, grazia ematen zeatenak, zirela alde batetik patxi, ez? Nola den figura hori errementaria, iluna, gaiztoa, zergatik den gaiztoa eta bar. Eta gero beste alde batetik deabruak, direla biktimak, ez? Eta gainera oso imagineria klasiko batekin, ez? Orduan, karo, ipuina oso simplea zen, orduan hasi nintzen desarrollatzen, zergatik den patxi gaiztoa, zer dagoen bere atzean, ez? Zein garaitan kokatuta dagoen, zer partzen zaie deabroi burutik. Bueno, nik egin nuen deabro ipuin gotiko bat, ez? Euskal Herrian kokatuta, rurala, iluna, olako pertsonaia hain ilunak ezagutzeko eta pertsonaia horietan barneratzeko normalean behar dituzu beste konexio batzuk. Osea, garraia bide bat pertsonaia horiek ezagutzeko. Ezin zara pelikula hasi, en plan, patxi hemen bizi da, gaiztoa da, eta ez, behar duzu kanpotik begirada bat, ez? Orduan, horretarako sortu nituen beste pertsonaia batzuk, Usue neskatxa, ez? Herriko neskatxa bat, nola sartzen den errementerian, eta ezagutzen dituen, sartzen da hor dagoen movida ilun horretan, ez? Eta saltzen dio publikoari. Orduan, bueno, niretzako izan da nahiko organikoa, ez dizkiot nire buruari mugarik jarri, bueno, hau izango da, adaptazio bat baino inspiratua, ingot niri ateratzen zaidana. Ipuin berdinaren beste eslaboi bat da. Nik uste, 80. hamarkadan nik eukin nuen ipuina, da ipuin zahar eta tradizional eta ilunago baten bertsio bat. Beraz, nik egiten dut, beste bertsio aktualizatuago bat. Nik argi nuen, munstruak eta bat protesikoak nahi nituela, punto ipuin hori lortzeko, ez dakit 80. hamarkadako pelikulak moduan, makillaje lan pila bat egin zen, pertsonaiak diseinatu eta bar, eta gero horiek, adibidez, deabroaren isatxa, eta deabroak daukan gauza digital bakarra, beste guztia, protesikoa da. Bueno, gero, pelikularen amaieran dago momentu bat nahiko kaina digitala daukana ere, konbidatuak daudela bi temak ere. Pilat gozatzen dut ere prozesu horrekin, ez? Nola joan estudiora, teknikariarekin plastilina ukitu, gainera nire ere pilat gozatzen zaite eskultura egitea eta bar, eta, bueno, mustura diseinatu eta bar, eta gero nola ikusten duzun positiboa gara latesean, margotu egiten denean, eta gero egia da ere, rodajean aktoreak, ni baita, baina denok eskertzen dugu askoz gehiago. Ez da berdina makil berde bat jartzea eta hor deabroa ongo da eta itzegi oso. Ez da berdina. Eta adibidez enekok egin duen pertsonajea brutala da, bera da. Argi neukan gauza bat da, justo hor begian ez eukitzea lates asko. Berak espresatu alizateko alik eta egin, zeda oso personaje espresiboa. Niretzako pelikula bat egitea dauzka zirrara punto batzuk. Ideia sortzen zaizunean, desarrollatzen duzunean historia, guapo dago. Gero lokalizatzen duzunean, behitu hau, ez dakiz zer koloreak, largia, eta egiten duzunean kolore patroia, argazki patroia, gero argazki zuzendariari pasatzeko, referentziak bilatu, munstruen diseinuak egin, pertsonaien diseinuak egin, eta gero rodajean, ez da, baina nik prozesu kreatibo guzti horiekin pilatu gozatzen dut, nik arterrak ikasi dut eta hori, nik gidoia idazten dudan nenean marrasten noa. Orduan, ni zinema maite dut horregatik. Niretzako prozesu hori oso bizia delako eta pilatu gozatzen delako horrekin. Azkenan Sitges da nazioarte mailan genero fantastikoko festivaletatik importanteenetarikoa eta hori da pixkat meka, ez? Fantastikoaren meka. Eta bertan harrera ona ukitzea bai medio espezializatutatik, bai publikotik, niretzako gozada bat da. Pelikula euskara izatea eta pixkat hori esportatzea ere oso polita da, jendeak eskertzen du pila bat ere, txalotu egiten du, zein polita euskararen izatea, ematen di autentizia pila bat, eta
Eta gero, Donostin estrenatu genuenean, beste beldur bat zen, justo horregatik, euskarazko pelikula delako, hemengo pelikula delako, eta beste beldur batzuk dauzkazu. Aber nola hartuko duen etxeko jendeak, ez? Batzutan askoz kritikoagoa delako. Eta berdina, jendea oso harrela polita izan zuen, oso kritika politek egon dira, txalopilla, hirugarren pausu hori, ez? Aber nola takillak hartuko duen, nola publiko generalak hartuko duen, konektatzen duen haiekin, pelikularekin. Baduzkat proiektu batzuk, hildo beretik, ezin dute zera aurreratu zerri buruz den, baina ni genero fantastikoa maite dut, eta, nire kulturare maite dut pila bat, orduan, hortik joan gariz. Daukadan sentsazioa, benetan da, ez dudala zer egin. Osea, zerotik hasi behar naizela berriro, eta ez dakit daukat sentsazio hori, bat batean amaitu dut pelikula eta izan da, eta orain berriro, guztia. Ez dakit nola izango den, ikusiko dugu, espero dut ez izatea hola, ez dela, ez dakit, 3 urte,